Ematen digute tabla bat, baina horrekin pasako da, tabla begiratu eta ez begiratu, eta kalkula horrekin tekizuen, denboa izango da arazua berriro. 20 euro? Ez da, bazen behizagoan. Ikusi behar hori. Iru erdi eskentxo. Kalkuladora dozio zer erabiliko? Bai, biharko. Gure buru ez du, beste ematen bestela. Jende asko susmo txarrak hartuta zegoen euroaren etorrera zela eta. Ez euro jaunaren gatik. Baizik eta beste euro negatik. Badakizuen, 89tik indarrean egon arren, berez 2002ko urtarrilaren batean zirkulazioan sartu zen diruagatik. Coge tú, que yo no entiendo. Ya les incluirá el sello. ¿Tienen billete? Sí. Hasieran kostazitzaigun ohitzea, baina azkenean lortu genuen. Hori bai, euroa estreinatzearekin batera ederki garestitutzen bizitza. Lehen, 100 pezeta balio zuena, euro bat kostatzera pasatu zen kolpetik. Hau da, 166 pezeta. Baina oparo aldian bizi ginen eta politikoak hodei batean zeuden. Positivos, yo me atrevería a decir, si ustedes me permiten, muy positivos.